Basoaren sabeletik txanogoritxu eta mona atera zituen. Eta handik aurrera oso pozik bizi izan ziren. Bai, pulpolita, matxo. Bai horixe, oren musio bat eman eta ondo lo egin. Kontatu beste film bat, ama. Ez, berandu da, orain lo egiteko ohikoa da. Jope, ni beste film bat nahi dut. Badakit, Osama Joseko parik zidan ipuña erakarriko dut hemen nire linternaren argiarekin. Bazen behin ipuñen herria eta herri hartan gure ipuñetako pertsona guztiak bizi ziren. Txanogoritxu, Otsoa, Zazpipotxak edo Gezuri guztiak. Egun batean, beraien artean erregea aukeratzen hasi ziren. Lagundu, nire nahiaren etxera joango nahi. Badakit, tximinitik sartuko naiz. Lagundu, ipurdia erre dut! Au! Ipurdia erregin zaio! Ipurdia erre zaio! Aibo, ipotxa gara, hantatxik bihotza hundi aibo. Aibo, ipotxa gara, hantatxik bihotza hundi aibo. Aibo, toki hutsak dira, neu izango naiz erregea. Ez eta ez, gu erreginak! Isilik denok, ni naiz erregea eta... Zera, gu erregea!
benetakoa zirudien bat. Jantziari berandu gabiltzako. Bueno, hau gure arteko sekretu bat izango da. Bale? Ama, banoa!